guk bere jalu bergere ere bai. Non nago. Kaixo kuadrilla! Kaixo! Bueno, azaroan gaude ja, Ane, eta ez zaizu iruditzen urtea oso azkar pasatu dela. Azkar pasatu da, ja, urtea. Hori izango da, denbora oso ondo aprobetxatzen dugula. Eta badakizu nork aprobetxatzen duen oso ondo erronka bakoitza? Nork. Naia gure reportaria. Nebuk eta bere minutu bat, joku bat. Baita guk ere challengeekin. Challengeekin eta... Gure gonbidatua! Eta gaur nor dugu Eider abeslaria izango dugu gaurkoan. Nola aldatu gara albuma aurkeztera dator? Hane, Eiderren lanberren hildora zure aurtengo aldaketarik handiena, zein izan da? Ai, Aritz, bai. Ama izan naizela. Bueno, Hane, Claudio etorriko dela galdetzera, ama izan zaren ala ez, agian ama. Ba, Aritz begitzola. Pikatukumea da. Hori, pikatukume dituzula, erakutsi. Begira. Nala, eta koko. Baina nahi duzu ikusi nireak. Zelako ine polita, baina pila maite dira. Claro, nobioak dira. Honek egun guztia burrukan, Egun guztia burrukan? Ez dut ni bezala. Aritz, eta zuk zein esango zenuke, izan dela zure aldaketa garrantzitsu horrela. Ba, begira, lehengo astean repen nuen Sony Angel bat, zela horrelako jirafatxo bat, eta nik panda nahi nuen, eta orduan aldatu egin nuen, eta orain panda. Aritz, hori ezin da zure urteko gauza hoberena izan. Nola ez ez. Panpintxo horiek ematen dira postasuna eta xamurtasuna, gauza txikitxo dira, eta gaina eporditxo ikusten zeor, kanpo ditu jarrita. Aritz, baina esan nahi dut, pelikula bat, edo gertakari bat, edo datu garrantzitsu bat. Datu! Zer egin edo esango zenuke, ez dakit esamoldea existituko ez balitz. Ez dakitan. Ikusi duzu? Bizitza aldatu dizut. Nire katuek bizitza gehiago aldatu didate, Aritz. Bueno, agian bai, baina bakizu gaurkoan nor eraldatu den guretzat? No. Naia gure reportaria ze esgrima egitera joan da. Horrela, txa. Bai, ea nola moldatu den. Ea nola moldatu den, nik uste ondo horrela. Kaixo, ni oso baketsua naiz beti. Ia beti. Ze gaurkoan nire burua defendatzeko pres nator. Esgrima ez izan da hain ezagit, kirol ezaguna, zein esango zenuke dela jendeak daukan aurre iritzi bat. Askotan pentsatut oso agresiboa dela, egia da mila hartu ezakezula. Hasieran iten un hokei, baina esan esgrima asko zero bito dago, sabre batekin jolastea. Asko dibertitzen zara eta ikasen duzu konzentratzen. Behar dugu kanpora asko atera eta hortarako eskertuko genuke edozein diru laguntza, sponsor edo lako zera. Guardia posizioan jartzeko, lehenik eta behin L-forman jarri hankak, gustatu aurreko hanka eta atzekoa jaso. Bueno, nahi zuterak utxi kuarta eta arbez, gelditzeko ikasteko egiten dugun teknika akzio bat. Vale. Hori da? Eta guain saiatuko zea egiten asalto bat nire aurkau. Bueno, bikote, ikusi duzuen bezala nik gaur maila handiko etxaiak izan ditut. Baina eskerrak azkenean lagunak egin garen. Gustatu baldin bazaizue badakizue etorri probatzera. Eta ni datorren astean saltsa gehiagorekin itzuliko naiz. Ongi izan eta muxu pila-pila. Aio! Bueno, oso ondo, esgrima oso ondo, baina orain mesedez ez aldatu kalaska esgrima gaitik. Ez du hori egingo. Kalaska ez dugu zergatik aldatzen? Orain goz. Aritz, aingeretzu batengatik agian? Batengatik ez dakit, baina 5 egun kolekzio osoa dela. Aritz, eta kutza honen barruan dagoenaren truke aldatuko zenuke zure aingeretzua? Zer dago ba, kutxa honen barruan? Hori ezin dizut esan? Fijo ez dagoela zer. Esan dezaket gauza bat, Aritz. Asko gustatzen zaizu zerbait dago barruan. Nire panpinatxo gaitik? Nahi zutazio, tia. Osea, ez du nahi, hobeto ez. Ze koldarra, Aritz. Koldarra ez.
Bueno, orain ere esan, zer dago bar? Ez, ja, aukera galdu duzu. Nola ez? Ane. Bai, bueno, bera, esango dizu. Neburen bideojokoa. Hori ez da gia. Ja, ez dago hemen, baina bere txanda da. Bai, aldaketak aukeratuak dienean, bueno. Bino aukeratzen ez dituzutenean, zemuz moldatzen zauzte. Adi, bagoa zen. Gaurko bideojokoa Wonderboy The Dragon's Trap da. Plataforma akzio abentura generokoa. Bideojokoa euskaraz duzu eskuragarri. Estarteman eta gure pertsonaia aukeratu ondoren zuzenan azken ziegan hasiko gea. Jokuaren amaieran egongo bagina bezala. Bosari kriston paliza eman eta... Etxoin, bino zede montre? Madarikazio bat erori eta muskerra antzeko batean bihurtuko gea. Oso xalatoa dena, por cierto. Abenturan aurrea inberko egu madarikazioarekin akabatzeko esperantzarekin. Nibeletan aurreain eta nibel horietako amaierako bost bakoitzakatzean gure gainera tximista bat erori eta beste zeo zertan transformatuko gea. Naiz eta nibel ezberdinak egon herrialde zentral bat edukiko dugu. Bertan, armak eta hobekuntzak saltzen dituzten dendak aurkituko ditugu. Kontuz, ze igual gauza garestienak ez dia hoberenak. Bino itxoin, ze joku hau pixkat magikoa da. Joku hau 1989 urtean atea zen. Hau, remake bat da. Bale, nebu bino non dago magia. Botoi bati emanda joku hortara bueltatuko gea, 8 biteko grafiko eta musikarekin. Arkade batian egongo bagina bezala. Zuek aukeratu. Imaginatzen duzu tximista baten erruz musker bilakatuko bagina? Ui, bueno, aldaketara ohitu beharko ginateke. Etzen hain gaizki egongo ez da, osea, gauza berriak egingo dituzke. Aukeratu ez ditugun aldaketek, beldurra eman dezakete hasieran, baina garrantzitsuena da egoera berriei, aurregita eta moldatzea. Ja, eske muskerra izatea azkenean, zuaitzak igotzen, sirrikitotatik sartu, gauza guztiak entzun, musker lagun berriak egin, intsektuak jan, guztana denpora guztian mozten badizute berriz ere ateratzen zaizu, Begira, aldaketak ez daude hain gaizki. Bueno, batzut bai. Ze aldaketa pasatu zaizu horrela, ez zaizuna gustatu. Purea jaten nengoela erori izitzen kamisetara. Bueno, baina hori umetan izango zen. Ez, hori gaur goizan izan da. Ez, baina kamiseta honetan ezan. Bueno, badakizu zer ikusiko dugun orain? Zer? Egin dudan super challenge. Egia da, gure challenge arrakastatzuenetariko bat bueltan da lehen hezkuntzako galderak. Ikusi, eta ikasi. Gaixo kuadrille gaur zuen jokuri gustukena bueltan da lehen mailako galderak. Eta gaur nahiko txintxo portatu naiz. Edo ez. Berriz Danelekin gaude. Ja, kalaskan zemagarren aldia. Laugarren, bosgarrena. Paula. Nora. Eider. Zuek lehenengo mailako galderekin nola konpontzen zarete? Oso gaizki. Zein da lau izki dituen zenbaki txikiena? Hiru. Hiru ditu. Lau izki dituen zenbaki txikiena? 0. Oso ondo, venga, hurrengoa. Nola deitzen da Leoi Erregea filmeko tximinoa? Bakizu? Handa, filme, hori ditu duena? Hakimi. Ez, baina... Badu edo olako zerbait. Happy Miller ez da? Ez dut inoiz ikusi El Rey León. Ez duzu inoiz ikusi El Rey León? Rafiki deitzen da, venga, hurrengoa. Zenbat biztanle daude munduan? Infinito baina gutxillo. 7 milioi. 7.500 milioi? Gehiago ere bai. 8 milioi baina gehiago ere bai? 10 baina gehiago ere bai? 12. Alto horrenik. Gehiago horrenik. Gehiago. 8.000 milioi inguru. Oso ondo! Jarraitu esaera zarrau. Errementariaren etxean... Labaina... Tresnak egongo dira fijo, oiet! Egurrezko labanik ez. Ez! Errementariaren etxean zotzo burduntzi. Ezkena, jarraitu bestia. Pipi kaltza luze... Pipi kaltza luze... Zetorria oso ondo, eta lo beroa! Bueno, ane, zer, erakutsiko dazu bingo eskutxarren barruan zer dagoen? Bueno, bale, Aritz. Baina asko gustatuko zaizula badaki delako, Prest? Beti. Ai, klaro baietz! Ai, ze polita! Hau, makutsi jaian oparitu zeniguten zuek, eskerrik asko, etorri zen. Aritz, baina zerbait falta da? Bai, badakit, etxean utzi dutane. Estutxe bat ere bai oparitu zigute, baina etxean utzi dut. Oso polita. Datorren astean... Begira ze polita, Aritz, gure izenekin eta guzti, Bai. Eta orain, gonbidatuen txokoan beste opari bat daukagu. Itxaroten. Gonbidatua, esan nahi duzu? Guazen ba. Guazen, baina ekarriko diogu oparia. Noski, ui. Gure pizza ekarri bat diogu. Kaixo, bueltan gara elkarrizketen txokoan eta gaur norekin? Gaur Eiderrekin gaude Eider, dongi etorri. Eskerrik asko.
Ondo. Bueno, 2022an zure bakarlari bidea hasi zenuen single batekin, gero jarraian EP bat loratzen deituriko EP bat atera zenuen, eta orain, primizian, azarak 22an zure lehen albuma atera behar duzu. Toma! Txaloak. Disko luze ontarako ideiak argia gonuzken, banekin zer nahi nuen, ze soinu mota, eta orduan esango nuke evoluzio bat egon dela, eta bai dela nolabai niagoa bentsat. Zure lehenengo singela, albumeko singela, kalean daia, negua entzun dugu, temazo, maite dugu. Galdetzen badiaz noiz arte iraungo duen egu honen. Eta bertan, kolaborazioa duzu Marenekin, haze kolaborazio puska ere bai. Bai. Kolaborazio gehiago, badago albumean, bai ez? Ez! Bueno. Hau da, bakarra, Ze ona. eta gehizan oso poztik nago emaitzakin. Irutez oso lotura. Ze bikote polita. Bai, oso bikote ona. Bai. Zertan fikatzen zarazu gehiago, melodietan ala letretan, musikan? Ni letratan. Entzuterakoan? Letratan, bai. Eta idazterakoan? Eta idazteakoan, bi gauza ematen dira garrantzie, baina normalen lehenengo etortzai melodia eta gero letra. Bai. Eta zer zara gehiago, dutzen abestekoa edo autoan abestekoa? Ba, ni argita garbi, oso galdera hona iritzen zait, argita garbi autoan abestekoa. Dutxa niretzakoa, dutxa otita, ala, fuera. Ni dutxakoa naiz, oraindik gidatzen ez dakit. Ni batzutan jartzen naiz dutzan, ze sentitzen dut, ni ez naz abeslaria zueko beto jakingo zue, baina ez dakit akustika da, edo hor, eta sentitzen dut hobeto abesten dut dala. Altavoz barik en plan a capela. Ez, a capela. Bueno, eta orain kalera joango gara, ze kaleko jendak galdera bat daukaz zuretzat. Zein da zure albumeko abesti gogokoena? Bueno. Ui. Esango eta hau abesti bat, iztena dola, sigla bezala da, bihotz bat bezala. Eta hori asko gustatzen zaitu. Entzun beharko. Atara goitabi. Bueno, bikote, eta berrirere kalera joango gara, beste galdera bat daukagolako zuretzat. Zein da txikitan bin eta berriz ikusten zenuen pelikula? Ze ona, galdera. Galdera ona. Ze ona. A ber, nei asko gustatzen zitzaiten errauskine, baino, nik uste dut hori baino gehiago ikusi detela esrek. Esrek, nintzen naiz, esrek fan. Hanek eta nik egin genuen, lengo astean esreken estena bat. Beraz da esrek eta ni asno. Asto. Bueno, bikote, berrirere kalera joango gara iritzia galdezka ibili garelako, eta jakin nahi dugu zeintzuk diren zuen azkenengo mezua. Nire azkenengo mezua da, nire aitarena, esaten amonen etxan bazkaltzen deula. Bale, nire azken mezua nire kuadriako txata da, eta jajaja. Nire azken mezua nire aizpana izan da, eta ez bat biali dit. Futboleko entrenatzaia da, eta esaten dit zen modur nagon. Nire azken mezua, nire lagunak esan dit, eta agur da. Eta orain zuei galdetzen badizuet, zuen azken mezua, zein den, mugikorra, aterako duzu? Venga, nik ere aterako mugikorra hemen duten nik dute. Zelotxa. Zelotxa? Bueno, ez dakit, hemen danetarik dako. TikTok bat igo dugu negua challenge moduko bat. Negua challenge. Eta bidali dute grupoa beste norbairekin dola, egoaz ikusten jendeekin ditu TikTokak. Galdetzen badidazu noiz arte iraungo duen negu honek. Nirea da, fuerte, ez kontatu inori, please. Ez kontatu zer? Ez kontatu zer? Ez zindu kontatu. Ez kontatu zer, Rane? Ez zindu... Hori izan da? Libin. Juan, haua berotzen, bikote, bai, eta... Hautsa berotzen, ez haua. Haua berotzen, eta... Ez hautsa berotzen, eta haua luzatzen. Luzatzen, ha? Abesti baten izena erakutsiko digute, eta guk, zuketanik, asmatu inbarra izango dugu, ze abesti, dabilen Ane, edo zu, edo ni abesten momentu hortan. Aurrera, jolasa! Ostras. Hit me baby one more time, da, hori da. Tiriti, oso ondo, Ya, Zer la vocalista,
Aia! Xalogarren eriotzen. Boia, ez? Din, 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 din. Vale. Resta bete. Pres gaude, pres gaude. Dena nuen ez du, sekula ezin dezen. Ba, nik ez dakiz zein. Nik ez dakiz zein dana, berri gehiago. Nuen ez du egin. Hori izarona da. Nan erori nintzen ni... Erori? Baina zein da. Izaro, erori. Claro. Bueno, Eider, eskerrik asko, gure etortza gaitik, gure gauzak aguantatzea gaitik, gure... Barkatu. Eskerrik asko. Oso ondo portatu zara. Eta etzekoei gogoratu Eiderren diska entzun gai dagoela azaroaren 22an baita Durangoko azokan ikusia izan zaitugu. Eta gogoratu Eider eta Kalask ere bai jarraitzea sareetatik eta datorren astean berriz ikusiko garela. Hemen Kalaskan. Agur!